Albert Einstein. Baden Württemberg 1889ko martxoaren 14an jaio zen. Independio 1995ko apirilaren 18an hil zen. Albert Einstein fisikaria, filosofoa eta matematikaria zen. Askoren ustez dinamizio zientzialari handienetariko bat, handiena ez bada izan da. Einsteinen aita ingeniara zen eta negozioetan arazoak zituelarik sarritan herri batetik bestera joan behar izan zen. Behin proposatu zuen aldiaren abiadura berbera dela alkarri buruzko mugitzen diren parametro guztietan. 1903an lankide bat kilogramari esposatu zuten. Alaba bat eduki zuten eta pixka geroago bizen. 1919an ordea, dibortziatu egin ziren eta Einstein bere lehenguzu Elisarekin ezkondu zen. Einstein oso matematikari ona zen eta matematikak gainera egiten zitzaizkion beste ere gabe puntatzen.